Jakintza ikastola nola dago antolatuta? Jakintza ikastolaren antolaketa eredua kooperatiboa da. Antolaketa autonomo eta irekia, autohausnarketa egiteko eta eguneratzeko gai dena. Eskola moldakor eta hausnartzailea izan nahi du, ebidentziatan oinarritutako erabakiak hartzeko eta eguneratzeko gaitasuna izanik. Ikaskuntzaren mesedean dagoen antolaketa, praktika pedagogikoa hobetzeko, bere aspektu garrantzitsuenetan zentratuta, ebaluazio hezigarri baterako eredu aurreratuak txertatuz, ikasle eta irakasleen antolaketarako formula moldakorrak edo egitura malguak denbora eta espazioaren antolaketari dagokionez. Aliantzei irekita dagoen erakundea, sinergiak sortzen dituena eta kapital profesionala hobetzen duena, familiekin eta komunitatearekin, goi mailako hezkuntzarekin, erakunde kulturalekin, beste erakundeekin, beste eskolekin eta beste ikas inguruneekin. Erakunde hezigarria autoformatzeko eta autoebaluatzeko gaitasuna duena. Lidergo, ikuspegia eta estrategiak dituena eta ikaskuntzaren ebidentziek sostengututako diseinua. Jakintza ikastolaren antolaketa eredua kooperatiboa da.